egunon. Iglesias ekinatzu izan dako bilerak zertarako balio izan du? Bo, nik uste dute gauza ezberdinetarako balio izan du duela, ez? Lehenengoa, bueno, ateratzeko irudi bat normaltasunarena, ez? Askok eta asko saiatzen dira nolabait ere zalantzan jartzen EH Bilduren papera termino politikoetan, eta nolabait ere kriogenizatuta daukate burua, ez? Eta uste dute oraindik 80. hamarkadan bizi garela, eta beraz horrek ematen duna ditzera da publikoki, ba, pribatuki egiten diren gauzak, eta da, EH Bildu da indar politiko bat, Euskalduna bozkatutakoa, Madrilen dagoela kasu honetan, Euskaldunentzak gauzak ateratzen, eta alik eta hobekien bere lana egiten, ez? Eta beraz horrek ematen duna da, lehenik eta behin, pues, normaltasunaren irudia. Bigarrenik, bauk ukaukera uki genuen, gauza ezberdinetaz hitz egiteko, ez? Lehenengo eta behin gogoratu behar da guk erreforma laboralaren inguruko adostasun bat eta akorde bat daukagula PSOE eta Podemosekin. Momentuz bete ez dena. Momentuz bete ez dena, baina Madrileko politikan momentuz bete ez dinaren zerrenda egingo bagenu etengabekoa izango zen, ez? Baina bai ematen du nunbait gobernuak baduela sikiera partzialki erreforma laboralaren gauza batzuk desaktibatzeko asmoa, eta beraz, bueno, horretaz hitz egin genuen, esan genuen, bueno, guk badakizue, zuek bezala reforma laborala termino integraletan neutralizatzeko apustu egin genula eta derogatzeko apustu egin genula, baina, bueno, hau izan daiteke urrats bat, ongi. Bigarrenik aurrekontu iburuz hitz egin genuen, eta horretaz diagnostikoan bat gatoz, Podemos egin, eta guk ere aspaldi egin dugun diagnostiko bera egin genuen, hau da, Espainiar hauteskunde aurrekontuak ez dira bakarrik aurrekontu batzuk. Beste gauza bat ere badira, eta da estado horrek zen orabide hartuko duen etorkizunean, etorkizun labur ertain eta luzera. Ze politika klase eta ze motatako zuzenbide, zuzendaritza egingo den termino politikoetan estado horretatik. Horrek horretaz ere hitzen genuen eta politika penitentziarioetaz hitzen genuen. Horretaz eskandalo asko egiten da, baina guk argita garbi egiten dugun planteamendua da, izu bete ezazue zuen legea. Ez dezute gehiago egin behar. Joango gara, zatika-zatika atal desberdinak aztertzen, baina jakin egin ukena da. Iglesiasek atzo zuekin egin zuen bilera hori, egin zuen berak bere kabuz, gobernu osoaren izenean mintzo zen. Bueno, kontuan hartu... Asko direlako irakurketa egiten dutenak, koalizio gobernu horretan, alderdi bakoitza bere aldeti duala, eta Iglesiasek atzo abiatutako bide hau bere kabuz egindakoa dena Sánchezen aterkipean egin gabe. Bueno, batzuri etzaio gustatzen atzoko bilera, eta batzuri etzaio gustatzen nolabait ere bilera horre planteatzen duena. Bilera horretan eta bide horrek argi eta garbi planteatzen duelako, bere garaian gobernu honi nolabait ere atea ireki zion blokea mantentzea, eta badira, ba, jende boteretsua, beste gauza bat nahiko lukena, elite ekonomikoetan eta politikoetan. Hau da, ciudadano sartzea ekuazio horretan, eta horrek, esan nahi duen guztiarekin, termino sozial ekonomikoetan, lurralde terminoetan eta politika penitentziarian. Orduan, bada interes bat hori esateko. Baina, kontxo, eske, Pablo Iglesias bizelendakaria da gobernu horretan. Norbaite pentsatzen badu, bizelendakari batek egiten dula nahi duena, pues ez da horrela. Hori da esango bagenu bezala, bueno, Idoia Mendiak orain ireki duela aspaldiko partez eta zorionez eragile guztiekin erronda bat, eta bueno, bere kabuz egiten dura, porque Urkullu ez dagoela horreta, no? Ez da horrela, oza, nik uste dut horba dagoela asmoa mankomun bat. Zertarako, ba, ikusteko, argita garbi, ze aukera dauden aurrekontuak aurrera ateratzeko, eta horretan, bai guk jendeari gauza bat esaten diogu, ez aurrekontu hauek, estaduan, guk aurrekontuak termino integraletan aztertzen ditugu, bai Nafarroan, bai hiru probintzietan, eta bai ta ere Madrien. Kontuan hartu behar da, aurrekontuak garrantzitsua direla estaduan lehen aipatutako horregatik, hau da, zen orabide politiko hartuko duen estaduak, baina baita ere gaudelako pandemia sanitario baten erdian, eta pandemia horrek, ba, ikusten ari gara azken albistekin, oso egoera sozial eta ekonomiko latza ekarriko dutelako. Orduan, hemen mundu guztiak ardurak hartu behar ditu, eta mundu guztiak ardurarekin jokatu behar du. Ciudadanos kanpoan ustea da Unidas Podemosek nahi duena ere, Iglesiasek esandakotik iruditzen zaizue, beste investidurako gehiengo horri eustea posible izango dela, eta... Hori da guk nahi duguna, ez? Guk investiduran hiru... Bai, zuen nahi duzuena, bai, baina hori egikaritzeko modurik ikusten du? Nik uste dut, baietz, nik uste dut aukera hori zabali dagoela, eta zabali dagoen horretan gauzak landu egin behar dira, ez? Guk investiduran esan genuen,
zeintzu ziren gure kriterioak nolabait ere investidura saioan plantatu genitun legislatura osora. Esan genuen behitu hemen, ez du balio bakarrik esatea eskubiari atea itxi behar zaiola eta gugitxi genien, doain. Baizik eta gobernurek gauzak bestera batetara planteatu behar ditu. Ez. Bueno, gaur adibidez jakin izango dugu, torra lehendakaria, presidentea, generaliteko presidentea, inabilitatzen duten, ere, hori ez da bidea. Orduan, hiru esparrutan plantatu genion nolabaiteko bide bat aman komunean egiteko. Ez. Eta izan zen, lurralde arazoei termino demokratikoetan irten bide ematea, arazo sozialei termino sozialetan ematea, eta ez neoliberaletan, eta politika penitenziarioa mendekutik atera, eta barrunta den aplikazio batetara eramatea. Ez? Pentsatzen dut gertu egon zintezketela politika sozialei dagokionez. Bai. Lurralde eztabaidari buruz, aurrekontuei babesa emateko zer da gutxienez jaso beharko zenuketen bermea? Bueno, nik uste dut horren inguruan badagola lehenik eta ben urrats bat egin behar, ez? Lehenengo, askotan aipatu egiten dugu arazo konkretu bati irtenbidea ben behar zaio. Nik takaten impresioa da, batzutan nolabait ere esateko badela jendea lehenik eta ben arazoa ulertzen ez duena. Uste duena, prozesu independentista badagola Katalunian, nunbait, ba, burgesia katalana erotu indelako eta korruzio kasuak zituelako, eta horregaitik egin dutela, baina dena antzerkia dela. Pentsatzen dutena, bueno, azkenean independentzia Euskal Herria lau ero planteatzen dugun bide bat dela, eta hori ez dute ongi ulertzen zein den arazoa. Gero, ulertzen dutenean ere borondate handirik ez dute irten bidea emateko, ez? Lehenengoa da onartzea, Espainiar estatuak baduela arazo nazionalak. Arazo nazionalak era gu, katalanak, galegoak, kanariarrak, eta bar. Bigarrenik, ulertzea gauza oso simple bat, eta da, nola egiten zaio aurre arazo nazional bati ikuspegi demokratiko batetik? Ba, termino demokratikoetan. Eta ulertu behar dena da, hori arazo politiko bat dela, eta irtenbide politikoak behar dela. Gero, hitz egin dezakezu denborataz, gauzak nola egiten diren, argitasun legetaz, nahi duzunetaz, baina ulortu behar da oso simplea den gauza bat, da mai baten inguruan konpondu behar dira gauzak termino demokratikoetan. Eta aurrekontu zehatz hauen babesari begira, nola islatu beharko litzateke borondate hori? Bueno, nik ustu katalanen kasuan, katalanek itzen gute horretaz, ez? Baina katalanek badutela horretarako nunbait bueno, formula bat, eta da mai bat osatzea, gatazka politikoari irtenbide politikoa emateko. Euskaldunok aspaldi ez dugu erabiltzen alako esaldiak eta alako reflexioak, ez, baina eske Euskal Herrian ere arazo politikoa dago. Eta Euskal Herria ere nazioa da. Eta Euskal Herriak ere bozkatu nahi du eta erabaki nahi du bere etorkizuna libre eta demokratikoki. Gu momentu honetan beste fase batean gaude, Kataluniarekin erreparatuta. Eta beraz, guk zentzu horretan uste dugu momentu honetan urretxe izan beharko litzatekela Katalunia maiori osatzea, baina hori katalanek esan behar dute. Eta bigarrenik, onartzea Espainian estadua plurinazionala dela eta Espainian estaduan arazo politikoa daudela eta arazo politikoak hitz egiten eta bozkatzen konpontzen direla. EAJ-arekin planteamentu hori Espainiako gobernuaren aurrean batera egitea planteatzen duzue edo bakoitza bere aldetik joango zarete? Ba, hor badaukagu arazo bat historikoa izan dena, ez? Guk askotan plantatu izan dugu hori, baina Eusko Alderdi Jeltzaleak normalean beti nahiago izan dugu bere kabuz egitea gauza horiek, ez? Gure ustez horrek badu arazo bat, eta da indar gutxiago daukagu. Da, EAJak 6 ditu, gu 5 ditu, gu 11 gera. Eta zentzu horretan, aman komunean gauzak egingo bagenituzke, basko zobeagoak izango ziren. Baina momentu honetan, esan dezakegu harremanak, ez dut esango hautsita daudela, hautsita ez daudelako, baina ez dira hoberenak, ez? Eta guk ikusten ari gara nola baitere, segurazki beraiek gutaz gauza bera esango dute, ez? Baina guk beraien adierazpenetan jarraitzen dugu ikusten soberbia desente, mespretxu desente, atzo bertan saiatu ziren esaten Podemosekin egindako bilera etzuela garrantzirik, nolabait esateko ematen du, bueno, molestatzen zaiela EH Bilduk Euskal Herriarentzat ekartzen dituen gauzak, ekarri daitezkeen gauzak, ba, ere Madrilen adostea, ez? Eta, bueno, baina egia da, asko zere logikoago izan beharko litzatekela, nolabait ere, batasunean egitea zenbat gauza, ez? Guk, bere garaian, Jotxea de Marren, independentista guztiak sinatu genuen akordio estrategiko bat,
Horregaitik, partida honetan nazio peninsulan gauden nazio ezberdinek jokatzen dugulako eta mankomunean jokatzea asko zobea delako, ez? Hiru ardatz horietan bestea da espetxe politika, zer da minimoa zuek aurrekontu hauek ahalbidetzeko eskatuko duzuena? Bueno, gai delikatua da, baina guk filosofikoki gauza oso simple bat plantatzen dugu, bestea beste delikatua dela esaten dut, sofrikario asko dagolako, orain dela gutxi preso bat hilda o hildute, edo politika penitentziarioak hildu argi eta garbi esateko martutenen, eta egiten dugun planteamendua da, beitu, hemen mundu guztiak esaten zuen, eta desegiten baldin bazen, dispersioa bukatuko zela. Dispersioa jarraitzen du, eta ez du zentzurik, ze zentzu du horrek. Eskatzen denean, dispersioa bukatzea, ez da eskatzen presoak askatzea, esaten dena da presoak Euskal Herrian egon bari da. Bueno, gero daude preso gaixoak, eta gero, bigarrenik esaten duguna da, aplikatu zuen legea, aplikatu zuen legea, Zaplana kalean dago, gaixo zegoelako, nik eskatu nuen ere Zaplanaren askatasuna. Ongi, preso politiko gaixo guztia kalean egon behar dira, adinekoak ere bai. Eta gero, aplikatu behar zaie, erregimen arrunta, graduena eta barrerena, kondizionalena, baldintzapeko askatasuna eta barrena. Eta gero, etorriko da momentu bat, nun askatasunak zailiago dituzten entzat ere, ibilbide horri bat egin beharko dena. Hau da, guk eskubida dugu herri bezala pentsatzeko epe razonable batean preso politiko hori gabe bizitzea, eta hori da eskatzen duena mundu guztian gertatu da. Gatazka armatuak eta politikoak egon diren mundu guztian, soluziobide batetara heltzen denean, ero beste egoera batetara heltzen denean, presoak etxera etortzen dira, erbesteratuak eta refusiatuak, eta hori da hemen egin behar denaz. Baino, aurrekontu hauen negoziazioan, eta gai hori ardatz bezala jarri duzuen ez negoziazioetarako, bai, noraino iritsi beharko litzateke Espainiako gobernua? Ba, nik uste dut hori zehazteke dagoela oraindik, ez? Mm-hmm. Baina nabarmen ikusi beharko litzateke horretan badagoela aldaketa bat. Sánchezen senatuko hitzaldian, beste tonu bat igarri genion, Igor González Solaren eriotzatik hitz egin zuela, sentitzen zuela esanez, gerora horregatik beste alde batetik ere kritika handia jaso ditu. Sánchezen tonu hori iritsi orduko egontzen hartu emanik gai hau dela eta berarekin? Edo bueno, Espainiako gobernuaren inguruarekin gauza bat, ez? Eta da, ni bizitza politikan ja urte luzeak daramazkit, orain Euskal Herria Bilduren koordinatzaile bezala, eta hor, biltzen gera kultura politiko ezberdinetako jendea, baina nik Ezker Abertzaleko bozera male izan naiz urteetan, eta, bueno, lidergo konpartitu batean egon naiz, beti euki dugu irekita bide bat Alderdi Sozialistarekin, eta beste batzukin ere bai. Eta beraz, hori arrunta da, badakita askotan eskandalutzat hartzen dela, baina esan behar dena da, guk mundu guztiarekin hitz egiten dugula, ez? Orduan, guk entzun genunean, bueno, bere termino hoietan hitz egitea, eta, bueno, apreziatu genun. Horrek sortu dituen kalapitak oso agerian uzten dute bigarren erreflexio bat, eta da, batzuk elkar bizitzari buruz hitz egiten dutenean, ez dute horretaz hitz egiten dute, leia politikoaz, igatze politikoaz, eta bar, zeren eta esaten diotenak hori etzule esan behar, ze planteatzen dute hartzen, ze esan beharko zuen, postu egiten dela, beraiek postu egiten direlako, hori da egia. Eta hori nola ezin duten esan, esaten dute agrabio konparatibo bat egiten duela. Baina guk ez dugu horrela ikusten. Guk pertsona batek esatea, nola baitere ez dela, bere, ez dela posten preso bat itzen delako, atzo uste dute, behituke, ni Marlaskarekin ez dut harreman oso goxoa izan zen, eta askotan kartzelan sartu nahu, baina atzo gauza bat esan zuen, niretzat egi borobila dena. Esan ziotenean eskubiari, zuek etari gabe ezin zarete bizi. Hori da egi borobila. Eta mantendu behar dute kandeleroan, etengabean. Ez dutelako alternatibarik herri honentzat. Ikusiko dugu, Espainiako gobernuaren aurrekontuak albidetzeko negoziazio horre joaten duen, esaten duzu, arnaz luzeko gai bat izan daitekela aurrekontu hauek onartzea. Aurrekontu hauek onartzeak Sánchezen gobernualdi luzeago baterako bidea eman dezakelako da hori? Dudari gabe, eta nik uste dut mundu guztia kostiente dela, bueno, arrastatzen ari dira Montororen aurrekontuak urteetan, aurrekontu berri bat baldin badago, eta beharrezkoa izango zaie, bestea beste, ba, Fondo Europearrak hor daudelako, ez? Eta mundu guztia dagi, ba, fondoietan diru asko dagola, eta diru hori erabili behar dela, rekuperazio ekonomikorako. Besterik da, hemen ez dela egiten beste eztabaida bat, eta da,
pandemiak azeleratu egin du krisi ekonomikoa. Azeleratu krisi ekonomia bazetorren. Kapitalismoan ziklikoki krisiak daudelako. Orduan, guk pandemiaren erdian gaudera bat egiten genion gure buruari eta herriari, eta zan, zerbait ikasi dugu, zerbait ikasi dugu, uste dugu politika berdinak egiten, beste toki batetara jungo garela. Orduan, orain fondo importantea daude termino ekonomikoetan. Bai, baina fondo horiek badute helburu bat. Eta da, digitalizazioa, transizio energetikoa, aldaketa klimatikoaren kontrako proiektuak eta dinamikak, gobernantza eredu demokratikoak, osea, horretaz hitz egiten ari. Orduan, badaukagu aukera bat. Eta guk egiten duguna osnarketa da, aukera hori baldin badaukagu, Euskal Herrian aprobetsa dezagun. Porque nik, jendari gauza bat esan nahi diot baita ere. Egoera zaila da, egoera oso zaila jarriko da, baina euskalduna frogatu dugu historian zehar. Gu kapaz garela, gure energia komunitario guztiak martxan jartzen ditugunean, aurre egiteko edozein zirkustantziari. Eta nik konfiantza mezu hori eman nahi diot jenderi. Baina baita ere esan nahi diot. Neurriak zorrotz bete behar ditugu pandemia sanitarioa aurre egiteko, eta eredu ekonomiko produktibo konsumo ereduak eta bar aldatu behar ditugu. Ikusiko dugu negoziazio horrek ze garapen daukan, baina Madrilgo aurrekontu horiek ahalbidetzeko pres bazaudete eta han aurrekontu horietan datozen neurri asko sintonian baldin badatoz Eusko Jaurlaritzak egingo dituen aurrekontuekin, pentsatu behar da Eusko Jaurlaritzaren aurrekontu horiei ere bide emateko zuen prestutasuna izan dezakezuela, edo zailagoa izango dela ezezkoa esatea Jaurlaritzaren aurrekontu batzuri baldin eta haiekin sintonian badatoz? Depende, sintonia baldin badago ez da arazorik egongo. Guk dakagun susmoa da nunbait hiru probintzietan egingo diren aurrekontuak jarraikortasun bati erantzungo diotela, baina ikusteko dago. Gu pres gaude hitz egiteko hiru probintzietan, pres gaude Nafarroan hitz egiteko eta Madrilen hitz egiteko. Oda zergatik lehen aipatutako egoera berezi batean gaudelako, eta da pandemia sanitarioa eta horrekin batera pandemia sozial eta ekonomikoa dator. Bueno, ikusiko dugu ze motatako politika. Plantatzen baldin badituzte jarraikortasunaren politikak ez dira egongo. Gu esaten duguna da, aprobetxatu dezagun krisia, zerbait ikasi dugu, oraindik norbaitek defendatzen du ahuldu egin behar dela sektore publikoa, norbaitek defendatzen du hezkuntza ahuldu behar dela, osasuna ahuldu behar dela, norbaitek pentsatzen du osasunaren klabeak izan daitezken sektorea privatizatu egin behar direla, guk ez. Guk esaten duguna da, aprobetxatu dezagun hau. Fondoak datozenean, eta irakurtzen balin baduzu, matzukatu bezalako komisaria eta bar, esaten ditun gauzak, bueno, beraiek evidentemente ez dira ezkarrekoak eta ez dira sozialistak. Baina esaten dutena da, norabidez aldatu behar da. Norabidez aldatu behar da. Ez badugu buruan sartzen, gure konsumo ereduak, ekoizpen ereduak eta bizitza ereduak, ez baditugu aldatzen berriz ere abismora guazela, ba ez dugu ezer ikasi. Eta hori esaten duguna da, kontxo egin dezagun hau lasai, hartu dezagun behar diren epeak, egin dezagun jendearekin, baina hartu dezagun kontzientzia. Mundu hau insosteniblea da momentu honetan, termino klimatikoetan, termino energetikoetan, termino ekonomikoetan, ez baditugu aldaketa sakonak egiten, estrukturalak egiten, eta esaten duguna da, aurrekontuak horretan lagundu dezakete. Gu prestutasuna beti daukagu. Izan duzu bate hartu emanik Urkulluren gobernu berriarekin? Eta momentuz ez, ni dakidan ez, ez dakit parlamentuan euki duten ez, momentuz ez. Gero, guk... Eta lehenengo aste honen ze irakurketa egiten duzu, gobernu berriaren jardunaren dagokionez? Kampainan esan genuen eta nik uste dut egiaztatu egin dela, ez, jarraikortasunaren gobernu baten aurrean gaudela. Gobernu horrek gehiengo absolutua du, beraz ez du behar inundik inorare ez gure laguntzarik ez erateratzeko. Bueno, hori da opzio bat, guk asko salatu dugu termino politikoetan gobernu honen jarduera pasaden legislaturan, gobernu honek ez du inorekin hitz egiten, gobernu honek mespretsatu egiten ditu ere egileak, gobernu honek ez du oposizioarekin hitz egiten, eta bar. Eta horren esaten duguna da, eta beti jartzen dugu adibide berdina, ez gero batzuk adibide hori atera dute kontestuti, baina bueno, berdin da berri hori esango dut. Hau da, zergaitik daukagu zorpetzen maia bikakotx seian, nork erabaki du, norekin eztabaidatu dute. Hori izan da, itun bat egin dutena Urkullu eta Sánchezek, horrela iragarri zen. Norbaitek uste du Europan estatu serio batean, gauzak horrela egiten direla, ez dira horrela egiten.
noiz arte egongo gera mai bat bildu gabe hezkuntza komunitatearekin. Zen eta gero ikusi dugu ze motatako arazoak eduki ditugun eta jarraitzen dugun eukitzen. Egoera ekonomiko sozialari aurre egiteko, zerretik ez dago hemen bai bat restrukturazio horri aurre egiteko, transformazio aurre egiteko, nun egongo garen alderdiak, sindikatuak, enpresariak, unibertsitateak, lehen aipatu dut, ni konfiantza daukat herri honetan, herri honetan energia komunitario asko daude. Hori da egin behar duna gobernu batek. Hau da, denen artean esaten denean, ongi, baina askotan ulertzen duguna da, hauek denen artean esaten dutenean da, guztiok era kritiko batean babestu behar dugu gobernua. Gu horretan ez gaude, gu laguntzeko prest bai, baina norabide aldatu behar da. Lan eta enplegu sailburuak eta lehendakari ordeak Idoia Mendiak eragile sozialekin abiatu ditu elkarrizketak, atzo Confebask, UGT eta Komisionesekin egon zen, eta atzo maiganean jarri ziren puntuetako batzuk izan ziren, UGTek berez begi honez ikusiko lukena, malgutasuna, soldata jeistea, baldin eta enpleguei eusten baldin bazaie, Confebask ere malgutasun eskeari da. Ikuspuntu hortatik, adostasunarekin baldin bada, eta langileekin adostuta bada enplegua mantentzearen truke era horretako neurrien alde zeundekete? Bueno, nik ustot, alako elkarrizketa bat astea esaten, bueno, hemen eskema da, enplegua nolabait ere mantentzeko soldata jaitsi behar da, ez? Nik datu bat emango dut. IBS-eko enpresek, azken 10 urtetan, 280.000 milioi etekinetan banatu dute. Esaten dut hau, porque askotan esaten, eske dirurik ez dago. 280.000 milioi etekinetan eman dute 10 urtetan. IBS-eko enpresetan, hori ez dut esaten ala izango, ez danik Euskal Herriko kasuan, enpresa txiki eta ertaina dira gehiengoa. Hori da, nik uste dut horretan, esfortzu bat egin behar dela, noski, eta enplego duina mantentzearen aldeko apustua egin behar dela. Baina men gauza bat jarri nahi dut mai gainean. Hemen ezin daiteke izan ultraliberala gauza kondo dijoaztenean eta sozialista gauza gaizki dijoaztenean. Porque orain dena bilakatzen dira sozialistak. Orain mundu guztiak esaten du, noski administrazio publikoak parte hartu behar duela ekonomian. Noski langileak badutela ardura bat enpresetan. Noski zorpetzea ona dela. Urkulluk esan zuen, telebistan, Europak deskubritu duela zorpetzea ez dela txarra. Kontxo, hemen ere hori orain deskubritu dute. Porque zorpetzaren alde ez dira egon sekulan. Ez? Orduan esan nahi duana da, egoera zaila da, errezeta sinpleak ez daude, enplegua sustengatu behar da, eta diru funtsak erabili behar dira hori sustengatzeko. Akordioa baldin badaude, langile eta enpresaren artean, gu abestuko ditugu. Baina eskema ezin daiteke hori izan, bakarrik, izan daiteke, enplegua sustengatu behar da. Bueno, horretarako esfortzuak egin behar dira, ados. Nik ez dakataraz hori korrekin. Baina gero, etekin hoiek orain ez direnak ateratzen, nola rebertitzen dira enpresaren nola baiteko etorgizunean. Eta gauza berriz ere ongi kakotxen artean dijoaztenean, horrek zer esan nahi du. Adibidez, rekapitalizatu daiteke enpresa diru horrekin, eta beraz langileak parte hartu dezakete enpresan. Administrazio Kontseiluan, langile ordezkaritza egon daiteke hor, langileak parte hartu dezakete hor, horren aldekoa gara. Euskal Herrian badira enpresa batzuk hori egiten dutena. Badaude kooperatibak, baina badaude beste enpresa pribatu batzuk, nolabait ere, ba, sindikatuen eta langileen ordezkaritza dutena administrazio kontseilua, CAF adibidez, eta guri eredu hori ez zaigu gaizki iruditzen. Hitz egin dugu autonomia erkidego Euskal Jaurlaritzarekiko harremanei buruz. Nafarroako gobernuari dagokionez aurrekontuetarako lehenengo kontaktuak eta hasi dira, ze itxura hartzen diozue aurrekoan Txibiteren gobernuak aurrekontuak onartzeko zuen babesa ezinbesteko izan zuen, oraingoan ere izango du? Ikusi behar da, nik uste dut Nafarroan eta Nafarroko gobernuari buruz hitz egiterakoan guk alderatu egiten dugu bere gobernantza eredua Urkulluren gobernuarekin. Eta egia da, gero baditugu distantzia handiak beraiekin ere, bai ez dituzte gauza guztiak ondo egiten, guk ere ez ditugu gauza guztiak ondo egiten, inork ez ditugu gauza guztiak ondo egiten. Baina badu gobernantza eredu ezberdina, adibidez, Txibiterekin eta Bakartxo Ruiz kasu honetan gure lehendakari gaia Nafarroan mantentzen du oso oso harreman estua, oso harreman asterokoa, batzutan egunerokoa, eragile guztiekin biltzen dira, beste erabatetako gobernantza eredu bada. Bigarrenik, alternatiban eskubia da. Eta beraz UPN-eri atea irekitzea. Bueno, guk UPN-eri atea ez diogu irekiko. Baina, baitaren Nafarroan, eta baitare hiru provintzietan, eta baitare Madriden, gu jarriko ditugu hiru kriterioa mai gainean. Oda, badago arazo territorial bat eta termino demokratikoan emagoztai aurre, vale, agian hori ez da izango lentasuna,
Lehentasuna orain, eta hori garbi daukagu da, jendeak dituen arazoi aurre egitea, termino sozial eta ekonomikoetan, eta hori guretzat buru jabetzarekin lotua dago, eta hirugarrenik politika penitentziaria. Baina guretzat orain, ongi ulertzeko, lehentasunezko lehentasuna da, argi eta garbi, jendearen agenda mai gainean jartzea. Jendea izututa dago, ez dakien enpleguarekin zagertatuko den, langabezarekin zagertatuko den, eta bar. Eta guk hori buru jabetzarekin lotzen dugu, ze eta azkenean buru jabetza gauza bat albideratzen dizu, eta tresnak horri aurre egiteko. Arnaldo Otegi, EH Bilduren koordinatzaile nagusia. Eskerrik asko gaur Euskadi Irratira. Zuei.